alegie nola irudikatzen deun herri txiki ideal hori, ametsetako hori. Bueno, azteko hori, amestea, hori esatu bateko nire talden bertan atera da, hori amestu behar da herri hori. Osa, ametseikei bidea ireki behar zaio. Eta hortaz, beste talde batek, ez da izemagarrena zan, koro, zurea, laugarrena, bueno, oso deskripzio politie egin do, eta oso grafikoa, eta hortaz, hause hartuko dugu oinarri modura. Bueno, azala, herri horren azalak nolako behar du izan, politie. Bidezare zabal batekin, aintzinako oinezkoen bidek ere berreskuratu. Herriko plaza topagune izan dedila, paisaia zaindue jakine, eta etxeetako ateak zabalik. Bueno, hau benetan hori, ameste puntue badauke zalantzaik gabe. Zerbitzuak, bueno, hemen zerrenda izugarri da, hor segurazko gainea, lau taldeetan, hau izango zen, nik usteet, konsensu gehien izan doan atala, ez da gehiago inaiz hipotesi botatzen, baina uste baietz, zerbitzuk jakinekoa, eskola, sendagilea, garraioa, baina hortik aurrera zehaztuta, gure talden bertan esate baterako zehaztu da, zahar eta elbarrientzako ere berezitutako zerbitzuk, bueno, hor kapitulo, hola, zabal bat dago benetan, eta esan dizudana, segurazko hau da danak gehien bat egin deuna. Behar bada beste momentu baten dago apuntatuta, baina ja, dauneko aipatu ingo dut, etxe bizitzak. Hau gure talden deixente itzin da, eta beste talden baten ere bai, eta etxe bizitzan kontu hontan, baina ez da genuen daun hori datzita, baino idea, eta gure talden ere azaltzen zen hori, idea, kontu ez dala etxe bizitzak ikia promotore bat dator, eta iten ditu etxe bizitzak, hori, jende atorre dedin. Ez, etxe bizitzan politika bat oso egokitue herrin beharrai. Gure taldeen kontun izan dugu, esate baterako, atzo atxondokok kontatu zuna, ez da? Oso proiektu politie, gero aurrera eamatek izan ez duena. Baina, bueno, olakota zitzein da. Etxe bizitzak izan behar due hori, benetan herriko beharretara eta herriko proiektutara, proiektu handi hortara egokitue. Behar du izan etxe bizitzen politika. Horixe. Bueno, uste gero bai manifestore izango daula, Burmuina, deitu da hemen laugarren taldekook, herri txikio, herri ideal honek izan behar du, teknologia aldetik aurreratua. Gure talden teknologiri azpimarra deixente jarri zaio, eta hori, bai teknologien irismena, irismen erabatekoa egon dedila, herrin, eta baita ere teknologien erabilera kanpora ateratzeko, lantresna modura, ezagutzera emateko, bueno, hori dana, baina teknologik azpimarra ondixen barra dauke. Burmuinen, beste talden baten apuntatu dutena, lurjabetza publikoa. Eta bertako baliabidetaz sustengatuko da herria. Baliabide kontutan, guren, deixente itzen da, ontaz, taldeko batek proposatu, baina gainantzeko ere, nahikoa bat egin dute, baliabideen erabilera oso zuzena. Hau da, gauzak egin egiteagatik ez. Zeintzu die beharrak, benetan identifikatu beharrak, gero, ze bitarteko daren aztertu, eta horren arabera.
Hau da, hori, egin egiteagatik ez, nik uste horrekin ulertzen dela. Eta baliabideen oso erabilera zuhurra. Esaten zamen, etxe bat kudeatzen da bezala, hola, herri ere. Bendik aurrea, nik uste tontara pasagintezkela, eta da, bertan bizi eta bertan lan egin, gure taldeen ja ametsa muturreraino eraman da, atera da hau, baina ikusten dut beste talde batzutan ere itzen dela hortaz, eta bertan lan egin, nik uste ulertzen dela, herri baten biziko dan jende guztik ezingo dola bertatik bizi izan, ez? Ez dula jende guztik bertan izango lanpostu ez, baina dana dela, puntuak atera die, lehen sektore potentea, hau da, lehen sektorean, nekazaritza, abeltzaintza, hori dana, agroa, indartze aldera. Badirudi, hori horren beharra badago, zalantzaik ez, eta hortako gogoa edo azaltzen dela. Bigarren sektore bat eskalan, hau da, neurrikoa, industri txikik, hori ere bai, zerbitzutako lana ere bai, jakine, hirugarren sektore izango hori ezta. Eta gure talden atera da baitere berriro, teknologi berriri helduz, egon litezkela aukerak, ez leheneko sektorekoak eta dien lanbidek ere garatzeko, edo lantokik garatzeko. Hori ere atera da. Horre adibidea, baltzizketako, logika enpresakoa, horren antzera ere, egon litekela, herri txikitik lan egiteko aukera. Burmuinen, dauke apuntatut hemen korok, bera da, ordenan ni baino hobea eta horrekatik bere eskemai naiz jarraitzen. Burmuinen, ikusgarritasuna eta errekonozimendua izan dezatela herri txikiek, izan dezatela herri txiki bakoitzak, ezta? Bai erakundeen aldetik eta baita gizarten aldetik ere. Beste puntu baten ikusi dut, hori kakotxartan jarreta hori herria saltzen jakin. Orduan, eta gure talden eitzen da autoestima izan, eta arrotasun hori izan, herri txikokoa izatena. Ez garri baten gertatzen zana, hori eta atzore aipatu zon baten batek, hori iritan, irik die importantek, irik die aberatzak, irik die inteligentek, eta hori ana, ez, herrik ere eta herritarrok ere, hoxe ez, maila beren, bat ere komplejoi gabe. Eta gaina hori, rekonozimendu hori lortu, erakunden aldetik eta gizarten aldetik. Irira joatea ez da beharrezkoa izango, eta gaztek ere biziko dien tokik izango die, herrik, jakine. Bihotza, kororen eskeman arabera, auzolana. Hori, gure talden, gainera asko esplikatu beharrik ez da hoia, auzolana kontzeptua asko zabaldu da azken urteotan, eta hemen bertatik zera indik bultzada hondi eman izan zaio, eta, ez dakiko ez geha sartu auzolanaren formak zeintzuk izango dien, eta hortaz hitzeiten, baina auzolana oso kontzeptu importante modura hontan, bihotzen. Ia. Elkarrekin bizi den herria, espiritu kolektiboa izango duena, proiektu kolektiboa ere azaltzen da, eta baina espazio pribatu ere zaintzen duena, hori talde hortan apuntatu dutena. Anitza, beraz, aberatsa izango den herria, euskalduna, eredugarria, parte hartzailea, ospakizunak egingo dituna, eta honek gogoratarazi dit atzo Jon Saraso bota zuen ospakuntzarena.
ez dakit han inspiratuta edo bestela, baina, bueno, hori, Jonek esandakoekin bat dator, Bai, ja pasako gea nola. Nola, bai? Ui, ama, hau ez neuken nik gazteleraz laburpentxo bat. Bueno, hemos soñado sobre el pueblo ideal. Y nos hemos tomado esa licencia, además, de soñar sobre el pueblo ideal. ¿Cómo es el pueblo ideal? Pues por supuesto bonito, con muchos caminos, con una red amplia de caminos, recuperando aquellos caminos que existían hace un tiempo. La plaza del pueblo será el punto de reunión, el paisaje por supuesto estará muy cuidado y las puertas de las casas estarán abiertas, podrán estar abiertas. Un pueblo con todos los servicios, y he dicho antes que yo creo que es el punto, el capítulo que más consenso ha tenido, me atrevo a decir, supongo. Todos los servicios, o sea, desde la escuela hasta transporte, servicio médico, y en nuestro grupo, por ejemplo, en el 2, se ha hablado también de servicios de cara a las personas mayores y las personas con impedimentos físicos o como sean. Eso sería la cobertura, digamos, del pueblo. Bueno, barkatu, perdonar mi castellano así un poco del Goierri. El cerebro de este pueblo ideal. Será un pueblo con un avance tecnológico muy fuerte, habrá propiedad pública sobre la tierra, se mantendrá con recursos propios. Tendrá un proyecto colectivo, se trabajará, se cultivará el sentido de la comunidad y no será, que esto no he dicho en euskera, no será un pueblo dormitorio. Esto creo que ha salido en más de un grupo además. Es una manera de expresarlo muy, muy gráfica y merece la pena tomarlo en cuenta. Este pueblo se hará visible y buscará el reconocimiento por parte de las instituciones públicas y por parte de la sociedad. Tendrá un primer sector potente, un segundo sector adecuado a escala del pueblo y trabajará también en el sector servicios. Y en nuestro grupo salía también la idea de investigar nuevas formas de trabajo o de buscar puestos de trabajo utilizando las nuevas tecnologías, sobre la base de tener un buen servicio en nuevas tecnologías, utilizarlas para crear puestos de trabajo y para poder trabajar desde ese pueblo pequeño, ¿no? Los recursos se distribuirán, los recursos que tenga este pueblo se distribuirán según las necesidades. En nuestro grupo se habló bastante de la necesidad de hacer un uso muy adecuado de las necesidades, o sea, gestionar bien de los recursos, gestionar bien los recursos. Se ha insistido bastante en eso, en la necesidad de eso, no hacer las cosas porque sí, porque hay que hacerlas, porque lo ha propuesto la Diputación, en fin, no, ver qué tenemos, qué necesidades tenemos, qué recursos tenemos y hacer el mejor uso posible.
Bueno, este será un pueblo donde vivirá gente joven y donde ir a la ciudad no será necesario. El corazón de este pueblo, pues auzolana, el trabajo comunitario. Bueno, y en el corazón entra también lo de que será un pueblo donde la gente tendrá espíritu colectivo, será un pueblo diverso y rico, por tanto, será euskaldun. Y será un pueblo que celebre, que tenga sus fiestas y celebraciones, que potencie sus fiestas y celebraciones. Y esto, en fin, pues recuerda lo que ayer dijo Jon Sarasua, lo que él expresó con el concepto ospakuntza, hay que celebrar también. Bueno, ya se sabe que las fiestas son ritos para que la comunidad se autovincule más, eso según los antropólogos. Bueno, nola hortaz, nola egin, nola iritsi herri ideal hortara. Bueno, hau askoz laburrago dijo, herrien diagnostikoa egin behar da, aukerak eta mugak identifikatu, ondare material eta materia gabeaz jabetu, baliabideen indargune eta uleziak ezagutu. Bueno, honek zerikusi deixente dauke, lehen esan egon baliabideen erabilera egokiarekin. Besten esperientzitatik ikasi, herri txikien diskurtsoa landu eta aurkeztu besteei, honek zer ikusi dauka, lehen esan dugun hori ikusgarritasuna eta errekonozimendua lortze horrekin, ezta? Hazkunde antolatu eta neurtua, heziketa soziala, eta hor beste talderen batean beste modu batera esan da, baina baita ere ontara zetorren aligi, txiki-txikitatik ezi behar da, ezi behar die umek, zentzu kolektibo hori izan dezaten, hori dana. Orduan, heziketa soziala eta gure talden, gainera gazteenaren proposamenez, deixente hitz egin dugu, kulturari buruz, osea, herri hauek behar dute kultur zerbitzu onak izatea. Hori, ez dedila beharrezko izan, hiriburutara jun beharra, hori, bazuke antzerki bat ikusteko edo kontzertu baterako. Jungo zea, jun behar dezune, baina hortaz gain herrin egon behar du zerbitzu hori, eta oso proposamen politia izan da, pentsatuz, fibra optikon bidez edo danadalakon bidez interneta oso ondo egongo dela, streaming bidez, proposamen ezen, zergatik ez streaming bidez eman herrin hori, Iruñan edo Donostin iten nahi dien kontzertue edo danadalakoa, ezta? Eta, oso proiektu politie detaile gehiago ere bazituna, ontan utziko dut, baina, eta horrekin batera esate baterako, baita eta teknologi berriri helduz, eliburutegia izatea. E-buken bilgunera irismen osoa izatea. Bueno, eta honekin bukatuko dut, sarea, herri txikien sarea egin beharra. Eta behar bada, hau da gainea egun hauetakoa biltzen duena, eta lehen Jean-Michel Larrasketek alde egin du, jun behartzen ja, baina Larrasketek jun aurretik niri behin eta birritan ere, eta zoi ere bai, esan dioze, sarea egin behar da. Gero sare hori nola egin, sare hori ikusten da batetik, lobi modura ere bai, gure talde meintzat, alegien, diputazio edo jaurlaritzara jun behar dezunen, indartuta jutea, hortaz, hori, talden jutea esan dezen, nola baitz, hori, azkarreta esan da,
zehaztasun gehiagoi gabe, eta lobby modura, baina gero baita ere sarea elkarrekin pentsatzeko, lehen aipatutako esperientzi trukaketak, eta behar bada, egunotakoa izan da horren adibideik onena, ez da? Atzo arratsaldeko esperientzi trukaketa, beste batekin komentatu dut, eta nik uste izugarri izan zala, begik irikitzen ditula, eta seguru beste esperientzia asko darela, holaxe trukatu litezkenak eta hori dana. Oain konturatzen ez, gure talden herrin gobernantzai buruz desente itzen deu, eta oain hemen ez doket jasota. Zuen ere bai. Bueno, herrin gobernantzai buruz gure talden zehazki esan dena da, demokrazia deliberatiboa edo erabaki horra erabili beharra. Hau da, pixka bat erakunde, ohiko erakundeen, ez dakiten nola esan, atzaparretatik baina inaiz improvisatzen, baina hau lertzen duenik, atzapar horitatik irten da. Hau da, zuzenagoa izan dedila gobernantza. Eta orduan, hortarako, proposamen zehatza zen, herri txikitan politikeriak alde batera utzi, eta zera batuak, hautagaitza, bakarrak egin, eta horin bidez gobernatu herri. Atzo, azkenen aitzolek, atzo atxalden egin zuen azalpenan bidetik. Eta, sentitzen dut hori aipatu gabe gelditu dien mila gauza, eta igual hain zuzen aipatu ez dituana, baina zin egiten dizueu, hemen haioian lauok ingo deula zera txukunago bat, bilketa txukunago bat. Eta baina hemengo agiri, zeraingo agiri, deituko zaio nau irakorriko digue, Aitor Azkarate, Anitzkok eta Pilare, ze apellidu da zuena? Mujika, egia bai. Itxasokok, bai? Zeraingo adierazpena 2016ko azaroaren 19. Etorkizuneko herri txikiak izenburupean zerainen 2016ko azaroaren 17tik 19ra bitartean egin den nazioarteko kongresuaren amaieran, antolatzaile eta sustatzaileok publikoki honako adierazpen hau egin nahi dugu. Herri txikiak beharrezkoak dira eta etorkizuna dute Euskal Herrian. Herri txikietako jendeok etorkizuna gure esku dugu, eta gure esku hartu nahi dugu. Gure geroaren protagonista izan nahi dugu, eta izan behar dugu. Gure etorkizunean sinisten baitugu. Tokian, leku bakoitzean, guk erantzun nahi diegu gure esku dauden behar izanei. Herri txiki biziak nahi ditugu. Biziak eta bizitzeko modukoak. Geuk ere bizi eta ongi bizi nahi dugulako. Sinesten dugu herri bizitza duten herrietan. Lanbidea, ogibidea izateko aukerak sortzen dituztenean. Naturarekin errespetuan bizi diren herrietan. Pertsonen bizileku biziak nahi ditugu. Landa inguruneko herriak gara. Landa ingurunean mendetan zehar sortu eta garatutako jakintza, kultura, balio eta tradizioak etorkizunerako oinarri ditugu. Ezin dugu herri txikien etorkizunik eduki lehen sektorerik gabe. Geure baserri, abeltzain, hartzain, nekazari eta laborarik gabe. Herri txikien etorkizuna nahi eta ez, laborarien etorkizunari lotua dago, eta beraz lehen sektorea sustatu behar dugu. Landa eremuko herri txikiak gure kulturaren, nortasunaren, izaeraren eta hizkuntzaren iturburu eta zaintzaile dira. Euskararen arnasgune nagusiak herri txikietan ditugu. Eta horregatik gure hizkuntzaren etorkizunerako ere beharrezkoa dugu herri txikien garapena. Herri txikiei buruzko topikoak eta iruditegi faltsuak hautsi nahi ditugu. Hiriarekin dugun harremana birpentsatu beharra daukagu. Elkar gehiago ezagutu beharra dugu,
elkarri zer eskaintzen diogun ezagutu eta baloratu. Lurralde eta gizarte bereko kidea gara eta elkarren beharra daukagu, baina harreman orekatua behar dugu. Gure herriaren etorkizun hoberako, kultura urbanoaren eta landa eremuko kulturaren arteko elkarbizitza orekatua behar ditugu. Herri txikiok elkarrekin lan egin behar dugu. Txikia gara eta asko dugu elkarrengandik ikasteko eta elkarrekin partekatzeko. Kontzientzia kolektibo hartu, landu eta indartu behar dugu herri txikien etorkizuna hobetzeko eta gizarteko gainontzeko kide, eragile, talde eta erakundeekin erlazionatzeko. Etengabe eta oso azkar aldatzen doan mundua eta gizarte globalizatuan herri txikiok ere etengabe gure burua egokitu beharra dugu. Etorkizun ona izan dezagun etengabeko berrikuntza eta ikerketa bultzatu nahi ditugu. Landa eremuko komunitateek beharrezko ditugun arlo guztietan. Gobernantza sistema berrietan, kulturaren garatzean, ekonomia berrietako aukeretan, ekologian eta barretan. Herri txikiok bizirik gaude. Herri txikiok esna gaude. Herri txikiok elkarrekin lanean ari gara eta etorkizuna lantzen. Lehen bezala orain eta orain bezala gero, herri txikietako jendeak ere ondo bizi nahi dugulako. Eta hori egin dugu erdaraz. La declaración de Zerain, 19 del 11 del 2016. Como culminación del Congreso Internacional que se ha celebrado en Zerain desde el 17 al 19 de noviembre del 2016, bajo el título Etorkizuneko herri txikiak, el futuro de los municipios pequeños. Los organizadores y promotores del Congreso queremos reivindicar públicamente lo siguiente. Los municipios pequeños son necesarios y tienen futuro en el País Vasco. Las personas que vivimos en los pueblos pequeños tenemos el futuro en nuestras manos y queremos ser protagonistas de ese futuro, porque creemos en el porvenir de nuestros municipios. En cada municipio, a nivel local, somos nosotros quienes deseamos dar respuesta a las necesidades que detectamos en el entorno. Queremos pueblos vivos y pueblos habitables, porque nosotros también queremos vivir bien en nuestros pueblos. Creemos en los municipios con vida. Creemos en los municipios que crean oportunidades laborales para poder llevar la vida adelante en nuestro entorno cercano. Creemos en los pueblos que respetan la naturaleza y creemos también en las comunidades que fomentan todos estos valores. No queremos ser pueblos idílicos ni pueblos dormitorios. No queremos simbolizar ninguna foto vacía de postal. No queremos pueblos sin alma ni corazón. Queremos que en nuestros municipios haya vida. Somos municipios rurales. Las tradiciones, los valores, la cultura y la sabiduría que se ha desarrollado durante siglos en este entorno son nuestros pilares para construir un futuro próspero. Los pequeños pueblos no podemos tener futuro sin el primer sector. Son nuestros caseríos, pastores, ganaderos, labradores y agricultores. El futuro de los municipios pequeños está necesariamente ligado al sector primario. Los pueblos pequeños del entorno rural somos fuertes y cuidadores de nuestra cultura, identidad y lengua. Donde mejor se cuida y se fomenta el euskera es en los pueblos pequeños. Y por lo mismo, incluso para el futuro de nuestro idioma es también necesario el desarrollo rural. Queremos poner fin a los tópicos y a las falsas creencias que hay en torno a los pueblos pequeños. Necesitamos replantear la relación que tenemos con la ciudad. Nos tenemos que conocer más mutuamente y valorar mejor lo que ofrecemos el uno al otro. Tanto las ciudades como los pueblos pertenecemos al mismo territorio y sociedad, pero necesitamos equilibrar nuestra relación. Para que el futuro de nuestro pueblo sea mejor, deberíamos de equilibrar la convivencia entre la cultura urbana y la rural. Los pueblos pequeños tenemos que trabajar conjuntamente. Somos pequeños y tenemos mucho que compartir y aprender el uno del otro.
Tenemos que fomentar y reforzar la conciencia colectiva para mejorar el futuro de los pueblos pequeños y para que nos relacionemos con los demás colectivos, organizaciones e instituciones de la sociedad. En esta sociedad cada vez más globalizada y cambiante, los municipios pequeños tenemos que estar en continua adaptación. Para construir un buen futuro es necesario que fomentemos la investigación y la innovación en todos los ámbitos que sean necesarios para las comunidades del entorno rural. Las nuevas formas de gobernanza, el desarrollo de la cultura, las nuevas economías, la ecología, etc. Los pueblos pequeños estamos vivos, estamos despiertos. Los municipios pequeños estamos trabajando conjuntamente para construir nuestro futuro, porque las personas que vivimos en los pueblos pequeños también queremos vivir bien. En Zerain, a 19 de noviembre de 2016.